25 urte hauen hasiera esango nuke niretzako izan zala aurretikan beste lantalde batek Orrua aldizkaria entzula. Orduan nire lotura herriko aldizkari batekin hortik zetorren. Eta gero, ez da izan bete behar bat. Nik uste lagunekin egindako lan bat izan dela. Orduan batzutan zian azken orduko abisuak edo deia hau inbihartzala, marrazkia, nire kasuan marrazkiak izate zian gehienetan. Eta guztu handiz, azkenean nire beti gustatu izan zain marrazkiak egitea eta horrela bizi izan dut. Igual, aukerak aldatzen jundia, hasieran komikia zian, gero binetak zian, eta beste batzutan, azkenengo hauetan bezala, erdiko igual marrazki bat edo, eta esperientzia polita da, netzako bainapen bilduma osatzeko lan polita. Aurrian egin genuen baita, zenbaki berezi bat, baleikeko zuek marraztu zitzaiztuela, eta, nizuela, eta horiek ere nahi grazion dietiet. Nire ikerketa dela eta aukera izan nun Madrida juteko, eta nik uste hori izan zala zuei interesa piztu zizuena, eta horitak gero etorri izan aukera, nik ez dekin portada izango nitzanekan, zuek bildu zen duten informazioa, eta portada ikusi nunean, apirila nire urtiak pasata gero, nik opari bat zela hartu nun, eta esperientzi politia, inguruko danak etzekitenak nik zertan neon, asko geho etorri zian galdera pila bat, hortikan, eta balio izan dit nire ikerketa ezagutarazteko. Ze askotan erabiliet lotura hori, publikatuan PDF hori zabaltzeko edo norbait erakusteko edo, eta oso politia gelitu zen egia esan. Ze, bertan gaina argitaratu zen duten baita jokua, egurrezko jokua, eta niretzako oso kutxuna dira gauza denak. Ze, personala bezala dira, eta gero ikustezunean paperian, salto bat bezala ematen du, zure esparrutik atera dalako. Oso politia. Eskerrik asko.